Kaixo, Urtza Garai naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta modulo honetan zuen gidari izango naizena. Modulo honen izenburua, sarean ikasten duenaren ikuspuntutik begirada bat dugu. Eta plearen inguruko gogoetak egiteko aukera izango dugu bertan. Horregatik, bideo honetan, lehengo bideo honetan, plearen jatorria aztertuko dugu. Plearen jatorriak aztertzeko, 3 galdera klabe izango ditugu. Lehengoa, nondik datoz pleak, noiz sortu dira. Bigarrena, norentzako sortzen diran pleak, eta hirugarrena nola definitzen diren. Lehengo galderari dagokionean, noiz sortzen diren pleak, egia da, azken aldian plei buruz asko hitz egiten ari garela, 2007tik edo, gure inguruneko elkarrizketetan pleen inguruko gogoetak entzuten ditugula. Baina, dagoeneko autore edo aditu askok, pleak betidanik existitu direla baieztatzen dute. Hau da, ikasle izan garenok edo ikasle garenok, beti izan dugu gure konsientzia, nola ikasten dugunaren konsientzia eta zer behar dugun ikasteko. Gertatzen dena da, interneten zabalkuntzak eta batez ere hor filminan ikusi dezakezuen bezala web 2.0 eta sare sozialen popularizazioak, zabaltzeak, plearen inguruko gogoeta zabaldu edo handitu egin du. Horrek, zabalkuntza honek, gure behar izanen konsientzia hartzeko bideak zabaldu dizkigulako. Zelan ikasten dugun, pentsatzeko bideak zabaldu dizkigulako. Bigarren galderari dagokionez, norentzat dira pleak, hemen sortzen zaigun bidegurutzea da pentsatzea ia ikasleentzako edo irakasleentzako diren. Beti ere pentsatu dugu ikasleentzako direla. Beraiek sortu behar dute beraien plea, dugu ikasle garen enean sortu behar dugu gure enplea, konstiente izateko zer behar dugun edo zer erabiltzen dugun ikasteko. Hala ere, Kabero adituak dioen bezala, edo Kabero doktoriak dioen bezala, pleak ez du bakarrik eragina ikasleengan. Irakasleengan ere eragina du. Zertan? Plea sortzeak, plea eraikitzeak, filosofia aldaketa bat eramaten gaituelako, filosofia aldaketa bat eramaten gaituelako hezkuntzan. Estrategia metodologikoak aldatzera, beste ikuspuntu bat ematera gure hezkuntzari. Guk ikaslek nola ikasten duten ikusi behar dugu, haiei ere bidea errazteko. Beraz, gure antolakuntza organizatiboa edo antolakuntza bera aldatzera bideratzen gaituzte. Hezkuntza bera aldatzera nolabait. Eta hirugarren galdera dagokionez, nola definitzen dira pleak, hemen hirugarren galdera honetan 2 bide aurkitzen ditugu. Alde batetik, bide teknologikoa daukagu, eta beste alde batetik, bide pedagogikoa. Bide teknologikoan, autore asko topatu ditzakegu eta horri buruz hitz egingo dugu aurrerago, baina hortan, teknologiko horretan, ari garena da erramientak, tresneria, nola erabiltzen den, nola erabili behar dugun aztertzen. Guri interesatzen zaigun aldiz, bide pedagogikoa da. Hau da, zelan antolatu behar garen, zelan estrategikoki zer izan behar dugun kontutan, ple hori aurrera eramateko, ple hori eraikitzeko. Konstiente izan behar gara, 2 alderdi direla garrantzitsuenak plearen eraikuntzan. Bata, ikaslea bere ikaskuntzaren jabe izatea, eta beste alde batetik betirako ikaskuntza horretan baliabide interesantea izatea plea. Hortaz, guk modulo honetan bide hau jarraituko dugu. Bide pedagogikoa edo didaktikoa. Beti ere, teknologikoa ahaztu gabe. Eskerrik asko, eta hurrengora arte.